Grima naien kondaira oinarri hartuta, Amelingo txirularia ikuskizuna egiten ari dira hemen Bergarako seminarixoan asteburu honetan. Zapatuan eta domekan bina emanaldi eman dituzte 5etan eta 7etan, eta urtero lez Balen Moinuz izan da ikuskizunaren zuzendaria, baina aurten Ander Arrutirekin batera. Bergarako antzerki musikalaren 13. ikuskizuna da oraingoa, baina badu beste berezitasun bat ere, ez du dialogo arruntik izango. Oraingoan, narratzaile batek hasieran ikusleak ipuinean sartuko ditu, eta hortik aurrera dialogo musikalak izango dira guztiak. Atzo estreinatu zen duen obra, zelako harrera eukida lehenengo bi emanaldizek? Oso pozik gaude. Lehenengo funtzioa isa bete zen, bigarrena ia soldaut esaten dena, agortuta sarrerak, eta oso ondo joan zen, jendeak oso gustora hartu dugu, gure ustez bentsat, hori jaso dugu jendean partetik. Zeran notu jatzuen Grima naien kondaira hau taulara ekartzie? Egilea bera, da bere honek daukako talogo handixa, Iñigo Kasalik, eta ezotzen dugu gure lanak ezotzen zaban, eta berak eskin jozuzkun, itxia bere lehenengo opera gainera da, eta pentsu zeban gure talderako oso egokitza zala. Berak erdera zintzen, gaztelania zintzen, eta guk dugu moldatu, eta bere eskaintza eta bere gonbidapena izan da. Oin arte zu ibili izan zara zuzendari lanetan, zu bakarrik, eta oinkuen Anderregaz batera inozu zelako esperientzia izan da? Batzutan bakarrik, beste batzutan oian begabe bai, eta askotan izan da, azkenen urtetan izan da Ander Arrutik izan da laguntzailea, izan dugu, regiore lanetan laguntza, baina ia honetan dauka beste ardura bat, eta da Bixon artean zuzendezen dugula, eta niretako da oso laguntza ez, esango duke, da Bixon arteko lana, nire lana erdibitu itzen da. Ez da laguntza bakarrik, azkenean Bixon artean itzen dugu lana, eta gaina lan gehiago, azkenean ez da lan gehiago itzen da Bixon artean. Eta zeintzuk izan die topo aduz bezan zailtasunek? Betikoak. Gure zailtasuna beti da oso oso zaindutako gauzak itzen dugula, lan asko itzen dugu talerrean, ez daukagu taler formalik, eta alabe ikusiko dugu jendia segiduan, eta hemen irudi batzuk hemen dagoen zenatuki guztia, dekoratu guztiak, arratoien jantziak eta dana guk indakoa da, baina oso baliabide lokala eta ez daukagu, eta gero ensaiatzeko, eta ez daukagu azpiegitua egokiak guretako ez daukagu. Eta gabiz, derdaz izan dena, un esfuerzo heroiko esaten dena, hori itzen dugu. Ez dakit zela espresatu hori, baina hor da gabiz. Alabai gustora, baina baldin badukaut mote moztazu aukera zehose komentatzeko, hori da, betiko komentarioa. Ja, aspertuta daude ardura, hemengo agintariak eta beti niri berdina entzuten, baina ez nahi aspertzen hori izaten. Eta ja bukatzeko, gaur okiko dozue azken emanaldizek, baina gero aurrera begire badauko zuen programa dute beste zeozarikie? Egon jo ez da hoitzitza, guk oso garantzitsua guretako promozionatzeko gukitzia irudi realak, bideoak, trailerra, eta hori ezin da lortu, porque hemengo zuk hemen aurkezten duzu bai udalari edo hemengo enpresai aurkezten duzu, eta jakin ja jente esatzen dugu zer ditzen dugu. Baina kanpoko programatzaileak eta emon beharrakue benetako produktua zela dan. Eta gaur, atzo zeginan ja benetako argazixak, irudiak etaratzen, bideoa gauretarako, eta orduan hemendik aurrera azten da promozioa. Oin arte ezin dugu egin promozionik, eta orduan ontsa-hasiko promozioa eta berlotzen dugu. Oin arte beti lortu izan dugu, eta esperantza badukagu itxarapena, honekin behar lortuko gula.
Bameko musikal bat balenekin zuzentzen duzu lehenengoko aldize da, baina lehenengoko aldize da zuri zuzendari moduen bebai? Bai, zuzendari moduan lehenengo aldiza. Lehenau bai egon naizela balenekin zuzendari laguntzai eta regidore lanetan, gota umetan hor aktuatzen behibili nintzen, baina zuzendari lanetan lehenengo aldiza. Eta zelako izan da esperientzia? Politxa, azkenean zuzendari laguntzaile izatetik zuzendari izatera responsabilidade pixka gehiago, baina bestela lehengo esperientzia iguala, oso onda. Zelanetan ibili zara zuzendari moduen? Pixka da nian, ez? Azkenean guk ekoizten dugu osorik, orduan bai diseinutik, produkziñora eta gero montajia eta danera, guk itzen dugu praktikamente dana. Eta emaitzagaz sentsazio, atzo jauki zen duen lehenengoko emanaldia, ze harrera auki zen duen? Oso harrera, ona. Ja praktikamente, gaurko emanaldizetarako ez da geratzen sarreraik, eta atzo oso sensazio honakin geratu ginen, oso ondo urten zan dana. Lehengo aldiza da olako estenarizio batekin oia dana osorik ikusten dugula eta oso gustora. Eta etorkizun baterako badeko zu pentsaute zuzendari lanetan jarraitzie? Hola, amateur mailan, baina hortan geratuko da zontua. Atzo behuk izan duzan emanaldiak, gaur behuk dozuez, ze harrera igerri dozu publikoen aldetik? Harrera oso positiboa izan da, atzo jentia oso pozik zeuan, eta pozik. Ondo urten da azkenien, baina honek ensaio denpora asko eta lan asko ekarri da batzetik, ez? Zelako egiten die ensaio horrek, zema denpora egon zaie? Egon denbora desente, asteburuak ensaiatzen, batzutan larun batak eta igandiak, eta beste batzutan igandia bakarrik, eta gero asteazkenero abez batzako ensaioak, behuki ditugu. Eta zein izan da aurkitu duzuen zailtasunik handiena? Nik uste dut gehienak esaten duguna da, letra ero abestixak oso askar doiaztela, ez? Orduan, letras sartzia abestixezan, igual pixkate zailtasun hori, euki dugu. Ondo urten die emanaldi honek, ze harrera ikusi zuen jendien partetik, zelan junda? Oso ondo. Hirugarrena gaur, atzo bien ginuan, gaur doko beste bi, eta hau egin duguna da gaurko lehenengoa. Eta oso politxe erten da. Jendia oso gustora, atzokua bai, eta gaur be batzuk egin egon naiz komentatzen apurtxo bat, eta familixako batzuk egon die, eta bestelako lagunak, eta zan dozte oso politxa geratu dela. Azkenean horria oso politxa da, historizia be danok ezagutzen dugu, Amelingo txirularien historizia. Eta, azkenean nik uste dut bukitzen dugun lanak izaten die, arrez ikustekuak, eta oso gustora lanakin. Lan asko, baina gustora. Esan leike protagonista nagusiena edo protagonista nagusietako bat zarela, zelan eruten da hori? Ardura askokin, lan gehiago, eta baina oso gustora. Hortarako, ez da gizien bat urte dara magu, alako saltxatan eta beste batzutan betokau izan jatolako paperak apurtxo bat haundixak. Nik uste dut gaurkoan izango dela igual haundixena nire ibilbide luzean. Eta gisa da oso gustora hartzen dela alako paper bat atzeo zunean. Azkenean gisa da aukeri emote dutzu demostratzeko, dakizuna eta etzakizuna bebai. Baina nik beti esan dut, gauza motza dienean, paper txikitsua dienean, oso arriskutsua die da, porque momentu baten okertzen basa, adioz, junditzen da. Oingoan berriz, naiz eta momentu baten agian igual zehoz ondo ezein, daukazu aukeria gero beste nola, beste zera gehitzeko, ez? Hobetzeko beti. Eta oso ondo. Gustaiatzu musikala? Oso asko. Eta esan jate Muñozi, ametik kanpora etaratzeko semejante obria. Penia dala bergan gehatzia bakarrik. Osea, zoragarrixa izen da. Ze gustaiatzu gehien? Dana gustau jat. Normalien etortzen zara musikalak ikustera? Batzuetan bai, baina beste batzuetan ez. Zer iruditu jatzu musikala? Oso ondo. Neure zuine eta lobi bortxe hondi eta. Gorka eta izar eukitxuaz eta oso ondo. Lehen gube ikusi neban eta hube bai, baina oso ondo, gustaten gazte.
Eta ze papelin jabe zure familiakoek? Ba, personaje nauzixe, lehenengo nauzixe berak esan gorka, eta gero ba izarre ba, kanta miernuen. Baina ondo, ondo. Eta ze guztabiatzu geixen antzerkitik? Niri gexen, ba, neure zuin eta neure lobi. Danen gainetik aretxe bisak, eta gero arretok. Arretok guztatzen ez da asko. Guztabiatzu antzerkia? Bai, hori bai, asko gainera. Bai, eta zer? Ez dakit. Ze guztabiatzu geixen? Geixena, el conjunto dana uniana, eta ratoiana, eta dana izan zapolitza. Ipuña oso esauna, eta orduan dana politza. Zer iruditu jatzu antzerkie? Oso polita. Ze guztabiatzu geixen? Xagutxoak, arratoiak. Lehenengoko aldia da musikal batera zatozela? Ez, Bergaran bai, baina bestela ez. Eta zer guzti dainatzu musikaletatik? Aktoriak antzesten dutela oso ondo eta bai abestu egiten dutela.